Pirritx, Porrotx eta Marimotots. Furgonetaren gripea. Ospitalera joan behar dute gaur guztiek, ebakuntza egin dioten lagun bati bisita egitera. Sartu dira furgonetara, baina martxan jarri nahi izan dutenean, kale. Ez dabil, motorrak zarata arraroa egin du. Arraioa, esan du Porrotxek. neu konponduko dut. Unerik txarrenean, Esan du Pirritxek. Erraza dau, makina bat auto konpondu dut nik. seguru zure buruko makina da ez dabilena. Furgonetatik jaitsi eta motorrari begira hasi da Porrotx. Hemen ukitu eta han ukitu. Berehala ikusi dute guztiek ez duela ideiarik ere, ezin konpondu. Pupu eta Lore euren artean daude berbetan. Zerbait esan nahi diete besteei arazoa konpontzeko. Baina urduriegi dago mundu guztia eta ez diete kasurik egin. Ospitalera joan behar dute naita ez, itxaroten dago laguna. Asko animatuko du adiskideen bisitak. Furgoneta konpondu behar dute derrigor beraz. Ez dago beste erremediorik. Auzokoei laguntza eskatzea erabaki dute. Bigarren solairuko Mireni deitu diote, ingenieria baita. Hirugarren solairuko Peru eta Korori deitu diete, 3 auto baitituzte. Eta laugarren solairuko Inaxiori deitu diote, gurasoek josteko makinen fabrika dutelako. Baina, alferrik, esan zuen Korok. Ezinezkoa. Esan zuen Inaxiok. Bitartean, konponbidea eman nahian ari dira Pupu eta Lore. Behar bada, onena, Baina inork ez die kasurik egiten. Urduri denak. Inork ere ez daki eskerrak ez den espazio ontzia. Porrotxek. Ez badu eztanda egiten pozik. Inaxiok. Auzokoek ezin dutenez, kaletik dabilen jendeari eskatu diote laguntza. Egongo da adituren bat herri osoan. Kamioilari izandako erramun makurtu da motor gainean. Betaurrekoak jausi zaizkio furgoneta barrura, eta ez du ezer ikusi. Suhiltzailea izandako garbine hurbildu da, baina ezin izan du gerria makurtu. 107 urte dituelako. Eta esan du. motorra furgonetatik kanpora ateratzen baduzue, neuk konponduko dut. Jende asko pasatu da ingurutik, zaharrak eta gazteak. Inork ezin izan du. Tailerrera deitu beharko dutela ere esan dute, baina igandea da gaur. Pupu eta Lore konponbidea eman nahian oraindik. Agian, guk badakigu agian. Baina kasurik ez inork. Etxita daude guztiak. Inork ezin du konpondu furgoneta. Tailerrak itxita daude igandea delako. Furgoneta barik ezin izango diote lagunari bisita egin ospitalean. Goibel jarriko da itxaroten ari delako. Dena aldrebez. Deitu beharko diogu ezkoa zela esateko. Esan du Pirritxek. Atera sakelekoa, Marimo. Pirritxek hori esan eta isilik geratu dira guztiak. Triste. Isiltasuna aprobetxatu dute Pupuk eta Lorek ordea. Itxaron, itxaron, itxaron! Tiritatxok esan zigun egun librea zuela gaur, Esan du Lorek. Ari eskatu aldiogu autoan eramateko, ospitalea inork baino hobeto ezagutzen du. Ideia bikaina iruditu zaie guztiei. Zergatik ez duzu lehenago esan? Galdetu diete. Pupu eta Lore nekatuta daude. Aizkorrira igotzea baino gehiago kostatu zaie beste kasu egitea.